Eta bikote, ze isladatzen dezu zehazki zuen ikuskizunakin? Aberratzen zite guain? Nu. Ikuskizunakin. Bueno, pixkat, ikuskizunan kontatzen dugu historia bat bezala, ez? Lehen esan detena, hori, inspiratu ginela, bai, inspirazio artistikoa eta sozialean, ez? Orduan, artistikoa zen mugimendua sortzeko eta soziala gehiago, kontatzen dugun hori, ez? Kontekstu bat edo dramaturgia bat sortzeko. Eta ere, joan ginen bi artista hauen garaira gehiago, ez? Eta, zentratu ginen enkortxetamendu horretatik soziala eta baita, momentuan, emakumeak batez ere, eramaten zituzten kortxe horiek eta ez, mugimendu hori zen... Preto inda, ez da? Eta, adiez, Balentziagak, egin zula lan hori, emakumeari, silueta hori mantenduz, baina kortxe hori kendu. Arnasa utzi arte. Eta arnasa hori da, espazio hori sortu, kamara airezko hori sortu eta mugitu alizateko. Eta orduan, pixka bat da, bidai hori egiten dugun azkenean, enkortxetamendutik askatasuneruntz. Vale, ze ona. Orduan, ikusi daiteke mugimenduan eta baita ere jantzietan. Daude aldaketa batzuk, eta Asko aldatze zeate, erropaz eta bestia, eta... Sorpresa da, bine pixkat. Vale, ezin da dana kontatu, vale, pixkat. Obrak saria jasozun, ez da? Eta horrek ekarri du gauza hon asko, ez da? Nun izan zan saria eta ze sari eman zizuen? Eman ziguten, aurkeztu genuen proiektua Karrikan izeneko plataformara. Karrikan da Euskal Herriko festival eta udaletxe ezberdinak duten plataforma bat, non saria jasotzen duen proiektuai emateizkioen behaien udalerritan ikuskizuna egiteko aukera. Adibidez, komentatu eguna Leioako humorazokakoa. Hoi bezala, Bilbon, Endaian, Riberan Danza Nafarron, Antxoainen, Zarautz, Lekeitio, Bilbo, Gasteiz... Zenbat emanaldi eman dituzue? Horrekin atatzez dira 13 emanaldi. Hori irabazita, ja 13 emanaldi ziurtatuta eskazu. Orduan, Ja, lasaitu zuen errai gorputzean da estres puntu horiek eta, Kompainia batentzako... Kistona, ez da? Jatetxia beteta ukitzio, zera, udara beteta gaia jatetxia, ez da? Igual, ze hona. Bueno, eta ikuskizun ez gain, gehiago atea diare bai, edo nola izan da historia? Geho dazkagu, bi ikuskizun berezi kintzena musikalean, musika amagostaldian, Donostiko musika amagostaldian, eta horre ingo dugu Txigidalekun eta Balentziaga museoetan, ingo dugu... Getaian eta Lasarten? Hoi da. Hori da. Eta horre ingo deuna da musika zuzenen ongoa, normalen ite dugu musika enlatatuekin, bino bi hauetan ongoa musika zuzenean, piano de kola bat eukiko zuzenen, Germán Ormazabalek jokouna, interpretatuko dituna piezak, eta bere, eta alaiek ingo du elektronikoa zuzenean,